Ezin bada frogatu, kendu. Horra hor zer den positibismoa. Gure ideia guztiak aztertu eta ezabatu. Ezabatu frogatutako baieztapenak bakarrik utzi arte. Dena garbi-garbi. 19. mendean indarra hartu zuen korronte filosofiko bata positibismoa. Baina filosofikoa bakarrik ez, mugimendu politikoa eta ideologikoa ere izan zen. Industrializazio betean makinak non nahi zeudela, gizarte berria hasia zen antolatzen, eta positibismoak jarraitzaile asko izan zituen zientziak eta teknologiak herrien garapena dakartela uste zutenen artean. Baikor begiratzen zioten zientzia berriaren ahalmenari herri ideala irudikatzeko, herri zientifikoa, herri positiboa. Egin dezagun pixka bat atzera 18. mendera. Iraultza zientifikoaren eta Frantziako iraultzaren artean erori da antzinako erregimena. Ilustrazioa da, eta ideia bat ari da zabaltzen Europa osoan. Ez jakintasunak ondorio txarrak ditu, eta jakinduriak eta ezagutza zientifikoak berriz ondorio hobeak. Hortaz, zer behar du herri batek? Zientzia. Ezaguna da ilustrazioaren leloa, ausartu pentsatzera. Alegia dogma gutxiago eta zientzia gehiago, baina zer da zientzia? 19. mendeko positibistentzat zientzia da ezagutza frogatua. Zerbait baieztatzeko froga bat aurkeztu behar da, eta froga bata gertakari behagarri bat, begien bistakoa, edonork hautemateko modukoa, positiboa. Horren adibide garbia dira 19. mendeko mikroskopioetan ikusten hasi ziren zelulak. Nola dakigu gure gorputzak zelulaz osatuta daudela? Hortxe daudelako, edonork begiratzeko zain, baieztapen positiboa da, frogatua. Positibismoa Auguste Comte filosofo frantziarrarekin lotzen da. Soziologiaren aitatzat hartu ohi da Comte, edo haietako batentzat behintzat. Henri Saint-Simongorekin, Emile Dargenekin eta Max Weberrekin batera. Comte zientzia positiborako ikastaroa lan argitaratu zuen 1830 eta 1842 urteen artean, eta han 3 aro teorikotan bereizi zuen giza pentsamendua. Bat, abia puntua, aro teologikoa edo fikziozkoa. 2, trantsizioa, aro metafisikoa edo abstraktua. 3, behin betikoa, aro zientifikoa edo positiboa. Aro teologikoan fenomeno naturalak naturaz gaindiko indarren bidez azaltzen zituzten. Lehorte bat esaterako jainkoen zigorra zen. Konteren iritziz horrelako azalpenak primitiboak dira, eta ez benetakoak ez dagoelako jainkoak ikusterik. Aro metafisikoan fenomeno naturalak gauzen esentzia metafisikoaren bitartez azaltzen zituzten. Gauza bakoitzak zeukan bere esentzia, eta esentzia horren araberako helburu bat. Comterentzat ordea horrelako azalpenak metafisikoak dira, ezin direlako behatu eta frogatu. Aro positiboan berriz, fenomeno naturalak zientzia erabiliz azaltzen dira. Legeek esplikatzen dituzte gertakariak eta erregulartasunak. Modu neutralean, objektiboan eta egiaztagarrian. Comtek defendatzen zuen giza pentsamenduak heldutasuna lortuko duela soilik aro positibora iristen denean. Eta ondorioz, orduan konponduko dira arazorik larrienak zientzia erabiliz. Hala nola gaixotasunak, gerrak, goseteak eta zamalanak. Aro positiboan zientziak deskribatzen du mundua, baina baloratu edo interpretatu gabe. Positibistek bereizketa garrantzitsu bat egiten dute, gertakariak eta balioak. Gertakariak objektiboak dira, ikusi eta neurtu egin daitezke. Balioak berriz kulturalak dira, historikoak eta subjektiboak, bakoitzak ditu bereak. Horregatik kanporatu egin behar dira zientziatik. Zientziak unibertsala izan behar du. Edonork onartu beharko luke izan katoliko, ateo, komunista, anarkista, txinatar edo mexikar. Ezagutza positiboak bakarra behar luke, denontzako bera. Positibistak antimetafisikoa dira eta antiteologikoak. Zientzian ez dago lekurik dogmarentzat. Zientzia bada fedearen, erlijioaren eta metafisikaren kontrakoa da. Positibisten iritziz, zientzia egiterakoan arrazoia bakarrik erabili behar da, alde batera utzita intuizioa, fedea, erlijio sistemak eta irudikatze metafisikoak. Horregatik baztertzeko modukoak iruditzen zaizkie herrien sineskeriak eta jakintza tradizionalak. Positibistek onartzen duten ezagutza espositibo bakarra matematika eta logika formalak dira. Behagarriak ez diren arren, ez direlako saiatzen mundua deskribatzen. Formalak dira, eta frogatu egin daitezke ideien arteko harreman soilak direlako. Positibismoaren eraginez, giza eta gizarte zientziek bultzada jaso zuten. 19. mendeko Europan ikerketa berriak hasi ziren. Antropologia, ekonomia eta estatistika besteak beste.
Herri baten mitoak eta jakintza tradizionalak gutxiesten zituzten indarberarekin bultzatzen zituzten zientziak. Kontek berak sortua da soziologia kontzeptua. Positibisten iritziz, mundua ezagutzeko modu bakarra dago, behaketa. Hortaz, natura zientzietan aplikatzen den metodo zientifiko bera, aplikatu beharko litzateke giza eta gizarte zientzietan. Munduko gertakari guztiek, naturalek eta sozialek, lege batzuen bitartez funtzionatzen dute. Hala, datua litzateke ezagutza zientifikoaren abiapuntua, eta legea helburua. Datuetatik etortzen dira legeak, eta legeak dira kausak, gertakarien zergatia deskribatzen dutelako. Esate baterako, grabitatearen legeak sagarraren erorketa deskribatzen du, eta erorketaren kausa ematen digu, grabitate indarra. 19. mendeko positibismoak bere jarraipena izan zuen 20. mendean ere, positibismo logikoa edo neopositibismoa. Korronte berri horren ordezkari nagusia, Bienako zirkulua deitu zuten filosofo talde bat izan zen. Eta 1920ko eta 1930ko hamarkadetan aritu ziren bereziki. Positibismo logikoak arreta jarri zuen teoria zientifikoen, oinarri empirikoaren eta egitura logikoaren arteko harremanean. Besteak beste, Rudolf Carnap filosofoaren arabera, zentzumenen bidez errealitatea atzeman dezakegu eta gertakari bakoitzeko adierazpen bakar bat sortu, unibertsala, hizkuntza matematikoan formalizatu daitekeena eta sistema logiko batean adierazi. 20. mendeko neopositibismoak ekarpen garrantzitsu bat egin zuen, hizkuntzaren azterketa. Ludwig Wittgenstein filosofoak nabarmendu zuen batez ere, ze garrantzi duen hizkuntzan arreta jartzeak. Hizkuntzaren mugei buruz hausnartu zuen hark, etika, estetika eta bizitzaren zentzua ezin direlakoan esan, baizik eta soilik erakutsi. Positibista logikoek ordea, Wittgensteinen ikuspegia muturrera eraman eta esan zuten. Egiaztatu ezin denak ez du esanahirik. Aldaketa nabarmena da. Kant bezalako positibistentzat, teologia eta metafisika gezurra ziren. Positibista logikoentzat ordea, zentzugabekeria hutsa, esanahirik ere ez dutelako. 20. mendean positibismo logikoak kritika ugari jaso zituen. Kritikarik ezagunena Karl Popper filosofoak egin zion. Haren iritziz, teoria zientifikoak ezin dira inoiz positiboki baieztatu, gezurtatu egiten dira. Hau da, teoriak gezurtatuz egiten du aurrera zientziak eta ez baieztatuz. Hortaz, positibismoa 19. mendeko korronte filosofiko bat da. 18. mendeko pentsamendu ilustratuaren oinordekoa eta ezagutza zientifikoa jartzen du prozesu zibilizatzailearen erdigunean. Ideia nagusia hauxe da, munduari buruz baieztatzen den guztiak egiaztatzeko modua izan behar du. Zientzia naturaletan bezala, zientzia sozialetan ere. Begiratu gaur egungo munduari. Aro positibo edo zientifikoan biziote gara. Positibistek amesten zuten erosotasuna eta aberastasuna ekarri aldu teknologiaren garapenak. Ala esplotazioa eta kontrola. Ametxetik amesgaiztora tarte txikia egon liteke.